Gurekin dira Espalakeko Einaut eta Juanjo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, ondo? Ondo, gustoa, ya está. Jota, oan ya está, al festival, al rollo. Ez dute arazoekin hasine, baina agia kontatu diatela arazotxo batzuk egon direla, tarimak falta zirela, ez? Kostuen kontzertua. Goatzen dena esatera. Osa zerre gaude. Hemen daude lantaldekoak, hemen daude produktorakoak, ekoiztetxekoak eta bar, entzuten daude dena. Bai, a ber, egia da, esan diazutenez, Jeba Elbinek tarima asko behar omen ditu eta bueno... Danak okupata zeuden, gero behian batzuk ikuste zian, ez dakit tenentzako zian, baina guretzako ez. Bueno, baina jodeu eta jazta, guztua. Eta guztuera, ez? Ondo. Eta haze bira egiten zabiltzatena, eta egingo duzuena uda osoan zer, badakit kontzertu asko dituzuela, aurre ikusita ikusi dugu zuen agenda. Horrek ez duelako panikorik sortzen, jakinda uda enkargatu izango duzuela, eta ezingo zaretela saloura joan uda pasa adibidez? Bueno, ondo organizau geha eta hartu ditu pare bat aste oporrak iteko, baina beste dana ongi etorri. Kiston gogua genezkan ja zutik jotzeko, herriko festatan jotzeko, txosnatan jotzeko, eta bueno, aurtengo udara pinta hona daka, eta gogotxu gaude, kontzerto pila emateko. Nora joaten da oporretan Espalak taldea? Zuen oporleku guztokona zein da udarako? Ni jungonaz, kanela... Ez. I'm going to do in English. I'm going to do in English. Juango esan zigun inglés ez egingo dela kerezketa, bai. I'm going to go to Canela Party in Málaga. I'm going to do tuterako English. Ojo, cuidado. I'm going to go to Canela Party in Málaga. I've never been in Andalucía, and I'm going to go lehen aldiz. Eta zuen jaut? Nini joa Cadiz aldea, eta gero I'm going to go una Canela Party. Zatanak Andaluziara zoazte, momentuz, ez? Bueno, baina diskoa grabatzen egon zarete, ez dakit ze konta daiteke diskonen inguruan, esan ez, ikusi ditugu estudioko irudi batzuk, badakigu nahiko emankorrak zaretela gainera, diskoak egiten dituzula nahiko errez, nahiko azkar, zer edukiko du diskonek, ze konta daiteke? Bueno, nik uste gure disko makarrena dela, ez? Bai, yes. Bueno, de todo dago, aurreko kolpatu topatun jarraipen bat bezala da, maiatzian grabatu genuen eta Durangoako ateatzea bezala espero deu. Eta hor gabiltza, guain udaran kontzertuekin batea, baita ere beste lan egiten, bideoklipak eta diskoako gauza guztia preparatzen, gero dana batea dena batera, dena elkarrekin. Eta zure kasu konkretuan gainera, Einaut, ekoizlea ere bazara, ari zara beste hainbat artistentzat kantuak eta estudioan grabatzen eta hori guztia prestatzen. Claro, zure agenda ere konplexuagoa izango da. Halako festival giroan, baukazu gaitasun hori deskonektatzeko eta ahazteko izar hori hau egin behar diozula, beste hori egin behar diozula. Baukazu gaitasun hori deskonektatzeko. Nik uste ez, porque hemen kobertura gutxi da, eta orduan zate, kobertura fallatzen dabil, da jazta, ez, bai. Nik uste egite ala txipa aldau eta asteburu aldatzenean kontzertua daudenean, mobila pixka deskonektau eta dana inda utzi eta aurrea. Egia, Kobetasonik zenean jaialdi hau, agian rock gehiago, rocka bere zentzurik ambiguenean, baina gehiago entzuten zela, tendentziak edo joerak aldatzen joan zirela, baina badirudi zuek bezalako taldeak, musika gogorrago egiten duten taldeak, itzuli direla horrelako jaialditara. Pozik zabete edo, bat egiten duzu edizionekin? Bai, adibidez, gaur justo kartelian uste gitarreo askore ez da hola, baina, egun hauetan zehar egon da, eta nik uste azkenean gaur egun musika asko entzute dugu, musika ezberdin asko, aldatzen eskigu influentzia asko kanpokuak, eta danentzako kabida da, hola, ez? Batek igual ez du nahi entzun bost kontzertu segido Actually, we don't need, we are not needing guitars to enjoy a show. You know, you're seeing VVV. Ez igual moztuko dugu jokoen ingelesa momentu batez entzuteko Rigoberta Bandini. Hemen ari dela. Zaukeran, hobea izango da bera entzutea. Eta hau da zuzikako soinua Me he sacado el C1 para nada. Rigoberta Bandini zuzenean Bilbao BBK Live jaialditik, adi. Gaztean zaude Bilbao BBK Live jaialdiaren saio berezian, azkenengo saioa gaurko azken eguna delako 15. edizionetan eta irrati bidez entzuteaz gain YouTubeen ere bagaude. Gaztearen kanalean sartu, ikusi hau, eta jakin BBK Liveen zazpi taulagan dizgula, zazpi agertoki garrantzitsu, eta festak jarraitzen du gaueko ordu txiketara arte. Bestak beste, baitugu bi taulagain Julen, basoa eta lasai izenakoak, musika elektronikoa ardaz dutenak, eta seguru Juanjo hor ikusiko dugula gaueko ordu txiketan, ze badakigu Juanjo gauzalea zarela, eta gustoko duzula, Espalakeko Juanjo, alako testu inguruan mugitzea, ezta? I'm not going to go to the basoa or to the lasai. Benetan? No.
Gezurra de... Espekulaziorik ez favorez. Hortik aterako atzera hori da galdera. Zer? Hortik aterako atzera, edo hor geldituko zera. Oh, bai. I'm going to be there. I'm going to be there until it close. Badakazue artistaren bat horrela bereziki gogoa duzuena gaur ikusteko edo? Ni miana ikusi, oin dala urte batzu jarraitzen nuen bastante, pixka galdu diot, baina gaur bereziki gogoan akan ikusteko zertan dabilen eta nola jongoan kontzertua. I think maybe Bad and Not Good edo Fortet. Bueno. Bai. Horretzeko dugu asuntoa. Gurekin Hori da. Ezpalakeko lagunak gure zetean gaurko saioa abian jartzen. Einaut eta Juanjo, eskerrik asko tortzegatik, ondo Eskerrik pasa asko gaur zuei, gauean. eskerrik asko. Eta laster arte disko berria entzuteko deseatzen gaudelako. Hapa lagunak! Venga. Gaztea.